Ondo, Alfoder, gaur justizia da biderik argitsuena poema izango dugu hizpide. Poema hau portugezezko liburu batean dagoeneko argitaratua. Portugalen, Amazon Espainian aurki daiteke, eta Brasilen liburu plataforma virtualetan, adibidez, estante virtualen eta Clube de Autores argitaletxean. Justizia da biderik argitsuea. Ezin dugu esan gu garela azkarrenak edo argienak. Ezin dugu esan gu garela edarrenak, ez altuenak, ez da indartsuenak ere. Ezin dugu esan gu izan garela onberarenak, galanterik handienak, jokabide zuzenekoenak, errukitsuenak edo gupitatsuenak. Afrikako eta Brasilko indigenek eta beltzek gure historia ukatzen dute. Etzen historia gogoa izan. Zigor makilarekin eta zutabean hil ziren arimen oroitzapenak ez digu gezurrik esaten utziko. Abandonuan, ustelduta, kaka artrean, itsaso erraldoi honetan eta lur zabal hauetan hil ziren soldadu portugaldarren arimek ere ez digute gezurrik esaten utziko. Soldadu horien biktimak ere, diru gozez, ambizioz eta violentziaz beterik zeudenak, ez digute utziko gure bideak duinenak izan direla esaten. Fidalgoz eta hartzapezpikuak aberaztu genituen, baina gu pobre, babesgabe eta ahul jarraitu dugu. Historia egindako ekintza tristeak eta gertatutakoak orain, naiz eta berandu izan, dolutzea barkamenerako bidea da, justiziarekin egindako ituna. Bide zuzena inora berazten ez duela ulertzea, egia da, ez du ondasunik edo ojorerik pilatzen. Baina justiziak gizakiari arrasto loriatxuma ematen dio. Justizia da biderik argitsuela. Askotan ikusten dugu jendeak harrotasun handiz ateoan direla esaten, lau haizetara zabaltzen dute hori, abantail handia balitz bezala, eta ateoak izateagatik goraipamenak merezi dituztela pentsatuz. Adimentsuak direla uste dute asto, eta inozoen hartalde baten erdian. Bestalde, beste batzuk kristau direla diote harrotasun handiz, hori oraindik zerbait izango balitz bezala, kristauek eta haien elitzek eragindako hondamendi guztien ondoren. Kristau direla dioten horiek ez dakite benetan zeintzuk izan ziren Jesus Kristoren aholkuak. Orain bertan, kristau horiek genozidioak eta aurren hilketak babesten ari dira munduko leku batzuetan. Beraz, garrantzitsua da hau azpimarratzea. Iluntasunez beteriko mundu honetan, non inork ez dakienez erargi, justizia da bai biderik argitsuena.